baten istorioak nola zaintzen zuten, nola maite zuten, haien ahotan bizi zen hizkuntza. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Bueno, kaixo, ongi etorri denoi. Gaurko ekimen honetara, arkeologia eta euskera Galtzondik antolatutako ekimenera. Eskerrak eman nahi dizkizuegu etortzeagatik, ikusentzulehoi. Eskerrak Galtzondiri olako ekimenak antolatzeagatik. Eta eskerrak gaurko hiru gonbidatuei. Aski ezagunak, denuntzak. Eta, hor pixkat gehiago ezagutuko ditu ez. Egiten dituz bere honeak hartzeko motibo izan den arkeologia munduan, zertan dabiltzan edo gehiago jakiko. Nahiz eta ezautu aurkeztu ditut. Hiruak dira tolosarrak, neurri batean, gero zehaztasunak etorriko dira. Hiruak dira arkeologoak, berdin, zehaztasunak etorriko dira, eta hiruak arrantziadiko kideak. Lehenengoa matxin nahi estaran daukau, formazioz historia entzun, EHUn, Gasteizen, euskeraz, euskeraz diot, gero lortuko zezargatik dioten euskeraz, eta gaur egun Irulegiko Aztarnategiko zuzendaria. Irulegiko Aztarnategia esate dunen, Burdin Aroko Aztarnategikoa, zer gogoratu Irulegin Erdi Aroko gaztelu bate badula. Eta tesia burutzen Irulegiren inguruan. Nahiko aurreatua, okerrezua dago. Bere ondoan Leire Malkorra, barkatu asko zait esatea, zehaztasunetan, zehaztasunak etorkoziala, eta gaur egun iruritarra da. Eta mazki iruritan, arro dago, gustatzen zaio, eta orduan uste esan beharra dago. 12 bat urte edo mazki iruritan zitzen. Leire Malkorra, bigarrena, formazioz eta lanbidez arkitektoa da. Donostik ikasi zuen arkitektura, eta hori da bere lanbide nagusia. Baina arkeologare bai da, ez diruka, ze bere urteko aste batzuk eta batzutan aste asko arkeologian pasatzen ditu ordu. Gaur arkeologa da. Eta hirugarrena, oso zagunare bai, Juantxo Agirre, Tolosan Juantxo Agirre Mauleon, ez dakit zergatik, baina Juantxo Agirre eta hemen Juantxo Agirre Mauleon. Formazioz ere historia nintzun, Gasteizko EHUn, Euskal Herriko Unibertsitatea, baina gazteleraz horregatik nioen lerokoan. Eta gero, pixkat horren buruz ere itzingo dut. Area Gasteizea juntzanen, behar ere euskera ulertzen zuen, gainetzekin hitz egiten, eta gero pixkat itzingo dugu hortaz. Eta gaur egun, arkeologo izateaz gain, batipat da Arantzadi Zientzialkarteko idazkari nagusia. Behin aurkezpenakin da, hasiko gara Juantxo berarekin, ez? Eta horregatik egin deten zehaztasun hori. Nola izan zen Gasteizea jutea historia egitea? Aztu zait esatea gain, master bat intzula arkeologian, ez gana hau, eta hor barreratu zara pixkat arkeologian. Uste importantea dara. Galderari eutxiz, nola izan zen Gasteizea, Gasteizko historia zeu juntzinean, karrera gazteleraz egitea. Noiz etorri izan zure munduan euskara, arkeologian euskara,
Kontatu pixa. Bueno, hementxe bertan 40 metrora eskolapietan ikasi nuen, dana erdaraz. Eta bertan izugarrizko liburu mardulak, genituen konsultori izenekoa dana erdaraz, eta hola esatzen San Grezia Zarra, Erromatarrak, eta genuen apaiz fortunatu apaiza, beti kontu hietan, eta gero etxean eraita oso antigualeteko gauzekin oso zalea zan, eta ja, 14 urtetik hemen 18 urte arte, eta ja erabaki nuen Euskal Herriko Unibertsitatera, Unibertsitate Publikora, dana erderaz ematen zuten, nik ez nuen euskaraz hitz egiten, eta ja lehenengo kursoa erabaki nuen euskara ikastea bertan, udaran eletara joatea euskara ikastera, Artaunen hilabete bat, eta sortu genuen gure fakultateko lehenengo euskara batzorde ofiziala, eta hasi ginen hori lantzen, eta etortzen nintzen honea udaletxera, eta zegoen Xavier, eta Kike, eta Iñaki, eta hemen nola egiten dituzuen gauzak, eta hemengo paperak, eta gaur egun oso pozik gaude, eta ikasle gehienak dana euskaraz egiten dute. Beraz, Matxin eta gure artean, badago adin ezberdintasuna, baina karo, gure bizitza akademikoa oso ezberdina izan da. Gu geunden pankartakin eskatzen arkeologia euskaraz, genuen pintadak ez genituen egiten, oso txintxoa ginean. Baina borroka horretan, eta hauen dana izan dute, eta belaunaldi berri honek dana euskeraz ikasi du, eta baita ere tesia irakurriko du euskeraz. Orduan, zaletasun hori etortzen da etxetik, eta ja, goratzen dut hemen EGB idazlanetan, zer izan nahi duzu? Jende gehienak erraleko jokalariak, jende gehienak alako gauzak, eta nik geologo, arkeologo. Eta behin, 16 urtekin saiatu ginean Jokin Monfort eta biot, nire plazako kuadriakoa, intxur zegoela hor zerbait aldaba hemendik, eta sasi tartean, esan genuen menditik gora, baina sasi tartean gelditu ginean, eta ez genuen ezer ikusi, ez genuen iruntxurko Lundinaroko ezer ikusi, eta hori dira ginen gorratzak. Ondo, gero txurri buruz pixa ditzengo asko ez, baina pixa. Matxin eta Leire, hauek berriz, euskararen mundutik datuzte, ikastolan ikasi zuten, euskal girotik, etxe euskal minutatik, beraz euskara ziratik zuten, ez? Baina nola horbiltzen zaitezuek arkeologia, arantzadira, orokorren, ez? Mundik zaletasun hori, noiz azteziate, nola, berditzaitet bitako bat hasi eta... Nik alare Pantxo ire gehitu nahi diot, erbeak esan duen gauza baten inguruan, dena eginda eman zaigula. Eta ni bezala EHUn ikasi duten hainbat ikaslek ere seguraski bizi izango gendun esperientzia hori ez, Gasteizera joandakoan, irakasle batzuk zira da gai euskaraz klasea ongi emateko ez. Beraz, horren aurrean ere, gure ekintzatxoak eta ere egiten genitun, eta nik uste oraindik ere badagoela hor, egotzen muga urtzi dagoela ez, eta hor jarraituko dutela beste batzuk ere gerora. Orduan, hoxe, nebardura hori, eta nola hurbildu ginen arkeologiara, nik uste txikitatik eduki dutela horrelako zaletasun bat historiarekiko, baina Euskal Herriko historiarekiko are gehiago ez. Eta txikitatik nintzela, hemen dauden batzuk inertik parra ingo dute, baina txikitatik izan ezela nahiko xelerrea. Zentzu hortan, denek futbolari, denek ez, nik pelotari izan nahi nuen, ez da okasi behitzen. Baina bai beti zaletasun handi horrekin. Eta etxetik ere, beti, amak eta gainako familiak eta ere, lagundu eta bultzatu duten zaletasun bada. Euskal Herrien barna, tokiak ikustera, liburuak, beti nolabait, ondare hori dena etxean jaso dut. Gero, nik heldu nion horri, zaletasun berezi bat, atentzioa ditzen zialako, eta hortik tiraka beti egon naiz ez. Ni lehen da bizi EHUn historia baino lehen hezkuntza ikasi nuen Donostian. Pixkat hori ere gustoko nolako ez. Baina
hor eduki nun irakasle bat, lehen hezkuntzako gradu hortan eduki nun irakasle bat, hautazko bat eman ziana, haurtzaroaren historia, eta lehenbiziko klasean, lehenbiziko gunean bertan esan zian, txantzigun guri, bitu honek ez dizu, irakasle bezala ez dizu balioko, baina seguraski pertsona bezala jantziko zaituzte. Eta ikaragarri gozatu nun asignatura horrekin. Pentsa magisteritzako 3 urtetako garai hortatik gehien gozatu nun asignatura izan zela. Eta guatzen ez, etxea etorri, eta amai esan nion ama, nik hemendik jo nahi dut, nik historia ikasi nahi dut, eta hola bukatu nun Gasteizen. Txeko babes horrekin, Gasteizera. Eta noski banitula Arantzadiren berri, eta Juantxo mehan itzenetik ezagutzen nuen, eta gauza hauek ezagutzen ditun ez, baina oraindik ez nuen nolako bilketa nabarmin egin. Historia hasi, lehendabiziko urtean aurre historia eman, arkeologia eman, gustatu eta udan, beste ikasle asko egin duten bezala, da zuze horrik bai, Fernando, amaiurren, proba egin nuen ez, 2 aste, auzolantegi batean. Eta Arantzadi ezagutu nuen barrutik, ikasle bezala, eta arrezke ez egin nago. Eta zure ere? Nire kasun, baita txikidatu gustatzen zitzaiterako arkeologia. Osa, beti nire aitai asko gustatzen zitzaion, historia, eta orduan beti, azkenen irakurtzeko emate izkizun liburuk, edo kontatzen izkizun gauzak hortik joanen, nahi beti gustatu izan zai. Eta egia esan, karrera aztea zoazenen, da ez oso ondo zein, zer gustatzen zitzaiten arkeologia, historia, gustatzen zitzaiten baita eraikinan rollo hori, Eta nik uste izan zara pixkat ez nekila hor ikasi, eta esate izora, arkitekturan irtera gehiago dago, ez? Ze hoide, azkenen ez dakizu zein, eta entzutezunan eta arkitektura inun, eta urte hoidenak arkitektura egiten pasan itun, baina bai arkitektura mundun baita beti gehienan gustatu izan zaitena izan dela birgaitzea, ondarea, ondare eraikinak eta arkitekturan egia esan ez da asko lantzen, orduan beti pena horrekin. Eta karrera bukatu nunen, erabaki nun itea birgaitzeko masterra, baina pixkat bideratzeko hortik nire burua. Eta hor, udara hori neuken oso libre, edo ez dakit, eta baita beti ikusten dituen igual ez den Arantzaiko furgonetak, eta zen bibia, ez, arkeologia. Eta apuntatu nintzen indusketa eta apuntatu nintzen amaiurrea. Eta nintzen udaran 15 egun, da zautu nizuen 3 goi, eta beste hainbat jende, eta engantxatu nintzen. Eta hortik hasi zen, netzako horri izan zen, nire bizi berri bat astea bezala, ez? Bai jarraitu eta arkitekturan lanen, hortan ite lan aurten zehar, baina irikizitzaiten mundu bat. Eta hortik esaten nuen denai baietz. Juantxo ditzen ziten leire, hango ez dakizei 2 egun eta juteko? Bai, honea, bai. Eta hortik engantxatuta nago. Eta guain di jarraitu. Ondo, baina, denbora daukagun, eitziteko pixkat horri buruz, arkeologian nire ibilizan zuen bezala, eta ez da bakarrik hor ilusten zaudenen oso interesgarria dela, ez? Hor badau backstage bat, ez? Egunen zehar, lantaldea egiten dara gauza asko, zaber denbora matik ere komentatzeko. Baina pixka berri bat zein gode pleno intxur komentatu du Juantxok, eta nik anedotatxo bezala nik Juantxo zautu nun, 29, inguru hortan, intxurren, aipatu du intxurren hortan ilusten, ez? Tolosakoak biak, adineko bezea baino antzeko, eta ez nuen zautzen. Han elkarrezatu behar duen zintxur. Zer aldatu da intxurreko garaietatik, arkeologian? Bueno, Barandiaran egon zen 1993an intxurre, eta arresien bueltan, eta beti galdetzen zion bere buruari. Hemen, lehenengo herrizka Gipuzkoan noiztik, eta beti euskal gizakiaren astarnan bila. Ordu, intxurre, gogoratzen dut, batzutan dira kasualidadezko gauza, baina hor zegoela eserita Carlos Olaetxe arkeologoa, eta intxurrarekin nola, eta azaltzen ziren gauza txiki batzu betzak, gariale betzak, eta momentu hura, ongi gogoratzen dut, zeta momentu hartan dokumentatu zen Burdin Aroko herrizka horren
lehenengo lekukoa eguneroko bizitzarena, lehenengo bari aleak errea Gipuzkoan, eta nekazaritzaren lehenengo lekukoa, baino estratigrafia batean. Geroztik, pasadira iaia 40 urte, 40 urte horietan, Gipuzkoan aztertu dira mendi punta ezberdinetan Burdinaroko herriskak. Hor, azaltzen diren herriska horietan dira Kristo aurreko 500 urte, 800 urte, eguneroko bizitzaren gauzak, ceramikak, animalien ezurrak, eta hemen basagainen anuetan, aramate, 23 urte lanean Xabier Peñalver eta Aloisa Euribarri. Urtero horrela. Baina gaur egun eta gaurko taldearen arira, hor basagainen aurkitu da Gipuzkoan daukagun lehenengo idatzizko lehenengo aztarna, eta da txanpon bat Baskunez, Signario Baskonika, zuek gero komentatuko duzuena. Hori azaldu da, testu inguru batean, etxe bizitzen ondoan, eta hori da Gipuzkoan daukagun idatzizko aztarna zarren. Eta lotuta dago euskara zaharrekin. Ordu, oraindik beldurra dugu Gipuzkoan, eta hemen euskara hitz egiten zuten duela 2000 urte, 2000 urte, 1900 urte. Toponimia, hizkuntzalariak, hor daude, beraien teoria, beraien modeloekin eta bar. Aztarnategi batean azaltzen bada hori, orduan ja, ze hizkuntza zeukaten. Alfabetatuta zeuden edo ez. Eta bai hemen kobazulo batzutan, 20. mendean aurkitu egin zituzten txanpone ezberdinak, baina bapateko aurkikuntzak izan dira. Urrezko eraztuna aldabako zulo batean, eta txanpon batzuk atango gentil baratzan, edo badira horietako batzuk, eta horiek izan dira Gipuzkoan ditugu lehenengo lekukoak. Oraindik arkeologoak ez dira usartu horretaz idazteko. Gure Xabier Peñalverrek oraindik ez du horretaz idatzen. Eta guk egin duguna izan da, formatu gazteak, eta Gipuzkoan arkeologo honitz zeuden, eta arkeologo belaunaldi berri hauekin, daramagu 2005-etik Nafarroan eta aurten Ipar Euskal Herria lanean. Eta hauek irekiko dituzten muga horiek. Zeta Gipuzkoan, kultura hori igual ez zegoen hain edatu da, edo igual ez dugu aurkitu behar dugun aztarnategia. Urrungo galdera, hizkuntzai buruz presatu gabe daukagu, ez nik bere galdera presatitu, baina behar nahi gabe lotzeitu urrungo galderakin, ez? Piskatitzein du, badirudi itxuraz honiko iusaitzen, eta 2000 urte, euskera hitz zuten, gero itzingo edo hitz zuten, ez? Baina 2000 urte beran dugu arkeologia gaur egun, eta hori hiruentza da galdera, igual lehenengoa Matxinda eta Deirentzat eta gero Juantxontzat. Nola egiten da gaur egun arkeologia? Esan nahi dut, ze hizkuntzetan egiten dituzue, lantaldeetan zeuen hizkuntza hitz zuen, bilerak, erregistro topografikoak, euskera presente dago, azken finen galdera hori da, ze hizkuntza da nagusi behitzat, gure kultuan, arantzadiren munduan. Hurbileko munduan, nik esan nuke, bai Tolosan, bai Baztanean ere euskaraz bizitzen ez. Eta taldeak, oroak, euskaraz egiten. Gatoz gaina, eskola batetik, ni ausartzen naiz eskola deitzen ez, Antxo Kamaiurren sortu zuen horri. Gatoz eskola batetik, euskeraz lan egin duna. Amaiur da, ezagutzen dugun auzolandegi arkeologiko bakarra, Euskal Herrian, euskera gutxean, hainbeste jende, hainbeste urtez, lanean egon da, euskera gutxean. Gau, herritarrekin ere bain euskera. Eta, jendea etorri da, euskera ikasteko aitzakiaz ere bai. Irulegin, behin baino gehietan egin ditugu lako taldeak txikiak izan direnean. Baina, iritsi da momentu bat, nun jende gehiago behar izan da. Buru zain naiz, baina 2023an egun bat ikasle pasazian.
Eta noski eskaintza iriki behar izan dugu, jendea behar dugulako eta formakuntzare zabalagoa delako, eta etortzen zaizkigulako ere interesatuta, bai iparraldetik, bai estatu batetatik, bai beste tokitatik ikasleak, ez? Orduan, halako hizkuntza nahasketa bat sortzen da, baina euskerak esango nuke sekulako presentzia daukala. Zolandegian bertan. Nik uste baietz, kanpotarrak egon dade, guk beti lehenengo hitza euskeraz zite dugu. Eta erregistroa eta esan dezuna baita, arkeologia bea guk euskeraz zite dugu indusketan. Ez, pieza bat atea dala, nola idatzi gauzak. Karo, lehenengo egunetan, inbaiazu erakutsi, zesan nahi du ez, eta ez zurra igual, ez, eta jutei ikasten, da behoia da, azkeneko egunetako hitz tontok esan dugu, no? Gabon, denak bukatzeue behintzat ikusten ze garrantzitsua den gure hizkuntza indusketan. Nahiz eta gero, askotan, beste hizkuntza zuen itzin behar izan. Ondo, Juantxo, zuk evoluzio ikusi zu, ez? Bai, gaur egun Euskal Herrian egiten den arkeologia 198 erderaz egiten da. Talde guztia Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan Arantzadiko talde gehienetan erderaz egiten dute. Hori horrela da. Gero, binakako solasaldiak, hori euskaraz. Eta hori horrela da. Orain iparraldean sartzen ari garen honetan, ari gera batzuk, Oian Mendizabal eta nila, frantsesa berriz ere ikasten. Baina egia da, gu gara lekuko oso txikia, oso txikia. Eta adibidez, Bizkaian orain, Bizkaiko arkeologi museoan dagoen zuzendaria sartu da, zeta Bizkaian ez zeude arkeologo euskaldunak. Eta segurako sartu da. Eta hori gertatzen da. Eguneroko bizitza horretan, indusketa arkeologikoetan, dana erderaz. Txosten guztiak erderaz. Eta gero gu, baten garenean, larun bera, igurtzon ondoan, edo Ondosiara, euskaltzaleak dira, Ondosian ere bai, euskara taldea daude, eta Lodosaiko ikastaloa ondoan dago, baina hor, herritarrekin erderaz. Beraz asko da egiteko gendik, ez? Asko inda, baina asko da egiteko gendik. Bale, Irulegi aipatu zuen, badakigu hemen presente dauzkaunak, aspertu arteko elkarrizketak egin dituztela presan, telebistan, irratian, bialez kontatu dute, baina nik uste gaur, aurrez aurre, hemen biduzarten inguruko ibiltzak, pixkat. Leire kontatu behar digula, ez? Nola topatu zuen, hainbeste aipatzen den esku hori, ez? Esan nahi dut, edo zer gauza topatzen duzuenen, etxeak ezten bideoz grabatzen, ez? Esan nahi dut, gauza asko azaltzeia eta, nirak idala ez dakit ez, hori esan igual bain bai, ez dakit ez. Hasiratik ikusi zan zerbait berezia zala, nola topatu zen du, kontatu pixka nahi dut, inbestan ez kontatu zuna baina. Kasu honetan, nik uste esan nuke Irulegin hasi ginen etikan, bai, ia dena grabatzen den dula. Osa, lehenengo momentutikan indusketa oso era zientifiko eman da, bai registroak, bai laniteko modua, eta baita, edozein pieza ateatzen zela, grabatzen ohitura hori, ez? Behintzat lehenengo argazki bat, eta gero askotan, ez dakitzen bat orduko bideok dauzkazuzuk, baina kiston bideo. Disko hor batzuk dauzkazu, bideoz eta ez. Eta batzutan, bagazio ze esatezuna, bazte politia, beste batzutan, igual hontan behatzatzea, ez? Eta, kasu hontan, eskuan kasun, beste olako pieza bat izan zen hasiera baten. Ja industena eginean, bai izan zen indusketa hasieran, ja zona baten, zeramikak eta beste erabateko piezak ateatzen aizkiena, orduan, ja gindoa zen pixka kontuz. Osa, ja eginen, ni behintzat egin nintzen momentuetan lanen, igual atxuk txikikin edo paletinakin, osa, ja pixkat kontu handikin, ze inguru zeramik asko ateatzen ari zen. Eta beri bestetan bezala kontatzeten, porque igual egizu zinbentatzen. Orduan, hain nintzela, kontuz lurrak entzen, bateatzen lehenengo kolore berde hori okitzeuna, ez?
oxidoan kolore berde hori. Eta egia da industen zaudela, beti kolore horrek denei ilusio gehiago egula. Zerbait egigarria. Bueno, badago. Eta orduan oso kontuz hasi nintzen. Zenetzako importantea, ateatzea konbentzat hori ikasiek, eta saiatzen ez, jende erakusten, ez dauki behar presa piezak ateatzeko. Orda makie, kasontan 2000 urte. Orduan, zehozera atea behar deunen, behintzat pazientzia da lehenengo gauza, eta hori presaik ez dukitzea. Orduan, hortxe, jarri nintzen, inguruko lurra kentzen hastezea lehenengo, etzoaz pieza ateratzea zuzenen, zoaz lehenengo pixkat inguruan gertatzean ikustea, ez? Ez da pieza bakarrik, oso garrantzitsua da, gero ingurun zer daukan. Batez ere gero jakiteko edo interpretazio egiteko pieza hori zertan, zer funtzio zeukan. Eta orduan, holaxo izan zen, goiz baten hasi eta gure lantaldeko bat grabatzen jarri, beste pieza guztikin bezala, eta pixkanaka ateratzen. Nik uste gehiena sufrituzuna beha izan zela, azkenean pasatzitula 6 ordu. Gehi postura eskatxo baten kamara jetuta. Eta orduan hori izan zen, pixkanaka, atera zen, ni hemen baneon ertzau lehenengo, eta juntzan pixkanaka bistaratzen eskua, oan denak eskua dakiguna dela, ez? Eta momentun ez zen ekintzen. Orduan bai, berezia zen, fina zen, oso delikatua, haundia zen, beste zati batzukin konparatuta, eta oso kontuz tratatu genuen, da oso era berezin, baina ideik ez, zertzen. Egun bat baino gehiago pasatzen dituz. Eski nik uste hori da, hasi nintzela guardi baten eta hurrengo egun arte, ez? Tapatu genuen eta... Eta berezik aipatu du aurten bai, ikasle berriekin daukan lehendabiziko lana, bai erakustekoa da, nola baina ikaragarrizko kontentzio lan handia eskatu behar izaten dio behaiei, ez? Badaude, eta arkeologiak ilusio hori sortzen du, ez? Hor zaude, lurrazpian, lehendabiziko aldiz, aterako duzu kanpora, elementu bat, eskua da, ez? Baina, zaneteke beste dozein, ilusio hori sortzen du, eta atera nahi da, eta baina itxen, honen, prozeduko batzu daude, hau ongi inbar da, eta lasai, eta... Ateak oztu, baina, laiztuki presa. Eta bideo guztitan errepikatzen den gauza da. Bai. Bideoak oso gauza kurioso da, eta lehenko galderakin ere lotuko dizut, hizkuntza paisaia bide nola agertzen da bideoan. Bideoa hor dago, baina haitzezu elkarrizketa hori, ondokoana, hangoana, haitzen dira txiste txar asko, haitzen dira denetariko komentario, ni askotan ja aspertuta ahotsak entzen dio, baina hori dena hor gelitzen da ez, eta behin baino gehiotan lasai, hortik, tranqui, behar dan erramintakin, behar dan bezala. Ez ikutu. Enfokatu ondo, gauza horiek. Bai, hori da cadena de custodia, no? Jakin behar dugu, dana, prozeso guztiak ondo dokumentatuta. Non ikasi dugu hori? Paco Etxeberriarekin arantzatu. Paco Etxeberria ez da arkeologoa, mediko forensea da, beti judikaturaren inguruan ibili da, eta hori oso ondo dokumentatu behar da, cadena de custodia. Eta aurten ez dakit, Gernikako estatutuaren 55 urte egin dira. Izugarrizko emaitzak izan dira. Zindar zestatu. Onura gizartearentzat, baina horrek sortu ditu muga batzuk. Eta arkeologiarentzat ere bai. Hemendik, 14 minutu Nafarroan gaude. Beste araudi badago, beste lege badago, beste funtzionario daude. Tolosarrak dira kanpotarrak. Eta erdaldunak dira guztiak. Ezin diogu eman ez da txosten bat euskeraz ere eman, porque, claro, itzuli beharko dute. Orduan, hori hemendik, Tolosaldean, nahiko kultura politiko anitza daukagu, eta hori da gure defentsa txiki bat. Bizkaian ere bai beste araudi badago eta beste funtzionario batzu daude. Orduan, duela 2000 arteko errealitateari begiratzeko, gaurko mugak oztopoak dira. Eta orduan, jakinda, Nafarroak euskararekiko duen joera eta politika joerak eta hau lotuta baldin badago euskara eta
hotxen artean deitzen diogu hori baskonikoa, euskara zaharra, aintzina euskara, hoi adituen eskutan utziko dugu, baina azkenean euskararen unibertso hortan sartzen garenean, kontu handiz ibili behar dugu. Horregaitik hemen beti dana grabatzen da. Horregaitik ez gara sartzen Twitter, Facebook, inongo tokian. Bakarri prentsaurre ofizialak ematen ditugunean. Horregaitik hauek dana grabatzen dute, baina hori ez da egiten anuetan. Hori ez da egiten Aizkorriko sanadeanen. Hori etzan egin hemen Igarondo, frantses soldaduekin, edo Tolosako aldezarrean egindako induzketa arkeologikoetan. Bakarrik kontu handiz ibiltzen gara garai hauetako aztarnategietan. Amaiurren ez ginen horrela egin. Ez ginen horrela bila. Beraz, galdera jebalitu, bueno, horri lotuta, Irulegiko eskua azaldu zanetik eta hasizianetik esaten, intzin euskera izan daiteke edo dala, edo baskonikoa, edo dena delakoa, ez? Javier Pelaza eta Joaquin Gorrotxategi tartean, eta direla bi zientzinari, guztiz iragarriak, ez, gehien txuen dakitenak. Esaten dutenetik euskeraren aintzinako zea batala, ordezkeztik, Nafargo Banuaren jarrera aldatu da, Irulegirekiko? Nik ez dugu diot, pixkat behar bada gai horri eduko diot, ez hainbeste alderdi instituzionaletik, bai, ikerketari dagokionez igual gehiago eduko diot, bai. Bueno, hau atera zen, eta hortik pasadia ja, eta gehiago pasadia ez. Eta hor prozesu bat egon da, bai, orduan, prozesu hortan, atera zenean, hau, lehenbiziko gauza isiltasuna izan zen, behar izan genduna, eta hori nik uste lortzen gauzaik zaienetakoa izan zela, baina beharrezkoenetakoa ere bai, eta horrek hori bereziki eskertu diguten gauza bat izan da hizkuntzalariek. Eta horri esker, lan egin ahal izan zuten urduri, ze beti sortzen du urduritasuna, ez Juantxok esan du, ez da edozein gauza, ez da egoera errex bat beraientzako ere, oso irristakorra da. Eta orduan, kontuz egin behar gauzak, eta ongi, eta pentsatuz, ez sortu ziteken guzti honekin. Orduan, pausoz pauso, prozedura guztiak jarraituz, aurkeztu zen lehendabiziko lan divulgatibo bat, herritar ororentzako, hemen da hona da. Hoxe, eta hori aurkeztu genuen guk gure errekurtso propioekin, eta hor gaude, ikerketan isilik genden hortan, ikerketan parte hartu genuen guztiak. Hortik, behin, publikoari zabaldu, eta akademiari ere zabaltzen zaio. Eta hortik etorri dira gero ikerketa gehiago. Eta etorri dira zuzenketa batzuk, Joaquin eta Javieren partetik. Eta etorri dira ere baita beste ikerlari askoren aportazioak. Guztira, ondia, 4-5 lan baino gehiago. Atera dira liburu honetatik. Beraz, hau prozesua gaina jarraitzen du. Ikertzen jarraitzen dute. Ondorio gisa esan, baskoiera dela, eta hola deitu zaio, ez dalako eta lehenbiziko momentutik argi utzi dugun gauza da, ez da euskara. Izatekotan da euskararen aurrekari bat, eta beraz beste izen bat eman hartzaio horri. Eta gero, noski, zer da? Da euskararen aurrekari zuzen bat, da egungo euskararen amona, da ama, da izeba, da lehengusina, hortan ez dira ados jartzen, hizkuntzalariak. Hortan ez dira ados jartzen, eta ez da, gainera ez dakit, hainbeste ere eskatu behar genieken. Ze oso testu komplikatua da. Ederra da, ze testua dago, eta orain arte ez zegoen olakorik. Baina oso komplikatua da irakurtzeko, oso komplikatua da ikertzeko,
bai? Ekartzen ditu ere hemengo zenbait hipotesi aurrera eramateak, ekartzen du ere beraiek urtetan zehar definitu dituzten hainbat hipotesi behar bada kolokan jartzea. Bai izan da, behaien eguneroko ikerketa, eguneroko bizitza hortan sekulako lurrikara izan da. Holako aurkikuntzak gutxitan gertatzen dira, ez. Orduan, uste inor gutxi da hola ados, bata besteak momentu honetan hizkuntzalarien artean. Adostasuna dago, esanez, zer ez den, bai? Eta ez da iberiera, ez da zeltiberiera, beraz inguruan dituen hizkuntzak ez dira. Eta ez dator bat, euskara erdiaroko euskaratik egin den berreraikuntzarekin. Baina zer da? Ze hizkuntza dago horren atzean. Nolabait, euskararekin harremana duen hizkuntza bat bada, hori diote, bilintxunek, bai? Eta idazkera propioa dauka. Iberieratik egokitutako idazkera propio bat, beste hizkuntza bat idazteko, eta hori adostasun bada. Beraz, iritsi dira adostasun horietara, ez da gutxi, bai? Beste hizkuntza bada, beste idazkera bada. Horrek ekartzen du herri alfabetatu bat zela, bai? Eta hori bada sekulako berrikuntza ikerketan. Eta gero, beraien ezintasunen isla ere bada, ez testu bat dago. Iberieraz 2500, 3000 daude, eta ez dira gai iberiera itzultzeko, transkribatzen dute, baina ez dira gai itzultzeko. Eta, guk bat daukagu, bat horrek, badirudi harremanak badituela egungo euskararekin, ez dakigu zehazki harreman horiek zuzenak diren, edo zeharkakoak, edo nola den, ez behar bada izan daiteke gaur egungo euskara irulegiren garaian hitz egitezen beste euskalki baten oinordeko zuzena izan zitekeen, ez dakigu, oso gutxi dakigu, ez? Baina badaukagu lekukotza hori. Eta horrek nik uste sekulako garrantzia daukala. Eta behar izan dela denbora hau ere, eta behar izan dutela, nani bereziki eskertuta nago. Ez esate dizut, beraientzako urte, pentsatzen dut urte intensoa izango zela, gurea izan daun bezala. Eta orduan hizkuntzalari guztiak ere egin dituzten lanak eta hori denare eskertzeko.